Aste-astapenean Baionan izandako ezbeharrak Lapurdiko hiriburuko mugikortasun eredua berriro ere mahai gainean edo ezbaian jarri du. Txirrindola elkartearekin egon gara beren analisi edo iritzia biltzeko. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta hiriburuan bertan ospitalera ere joko dugu. Gripea gogor jotzen ari baita, egoera kontrolpean dago, baina bertan maska ezartzea erabaki dute eta ostirala izaki asteburuko gure hitzordu proposamenak ere bai asteburuaz gozatu dezazuen. Ongi etorri. Azken asteetan nabarmen igo dira gripearen kasuak Baionako ospitalean. Zuzendaritzak azaldu duenez, Eguberriko jaien topaketen ondotik asko igo da gripea duten pazienteen kopurua, naiz eta egoera kontrolpean dagoela erranduen. Gos urgentzietako medikuak azaldu duenez, gripea duten gehienak pertsona helduak dira. Iazko egoerari alderatuta alarma jotzekorik ez badago ere, aurten epidemia goizago agertu dela nabarmendu du. C'est une épidémie assez précoce qui effectivement est liée très probablement aux réunions familiales et amicales à l'occasion des fêtes. Momentuz Baionako ospitaleak ez du plan zuria aktibatu behar izan, baina hala ere epidemia hori aurre egiteko neurriak plantan eman ditu. Hain zuzen, Jean-Bernard Cazenave ospitaleko zuzendari ordeak dioenez, astelenaz geroztik ospitaleko langileek, pazienteek eta baita bisitariek ere maska eraman behar dute. Personnel soignant qui sont au contact des malades, mais aussi pour l'ensemble des personnes qui viennent en consultation et ou des familles et des visiteurs qui eux aussi se rendent dans nos services de soins. Gripea dutenek gehienetan sukarra dute, artikulazioetan mina sentitzen dute eta oro har oso nekatuak sentitzen direla, azaldu du medikuak. Et aussi une fièvre qui peut être très importante. Tout ça génère un état de fatigue vraiment important. Epidemia honi aurre egiteko ospitaleak maska eramatea, griparen kontra txertatzea eta higiene neurriak hartzea gomendatzen du. Aste-astapenean tranbusarekin istripua izan eta hildako emakumearen kasuaren ostean, Baiona erdigunean dagoen mugikortasun eredua berriro auzitan jarri da. Txirrindola elkartearen iritziz mugikortasun eredu arazo bat dago zaharkitutakoa. Tokia kale batek badu zabalgune limitatu bat, eta zabalgun horretan sartu behar dira erabiltzaile guztiak, ez? Eta guk esaten duguna azkenean prioridadeak daudela, ez? Lehenik eta ben guretzako hiria oinezko eman bertzaile, oinezkoak mugikortasun aktiboa, eta hortikan aurrera garraiobide publikoak eta azken mailan guretzako autopribatuaren erabilera, ez? Dagoeneko hainbatetan esan izan diote herrikoetxeari hainbat puntu arriskutsuak direla. Zonalde honetan, Santa Espiritutikan herrikoetxera datoren inguru honetan, badira 6 urte ari garela bilerak egiten, gutunak bidaltzen, eta bakoitzean hitz politak dira, baino ez dira gauzak behar beste azkar joaten, ez? Badirudi, beldurra dagoela autoari lekuak entzeko. Toki askotan oso juntu doaz tranbusak, autoak, bizikletak eta oinezkoak, nahasmen handia sortuz, istripuaren gunean esaterako. Txirrindentzat errei bat proposatzen dute txirrindolan bide seguru bat izateko nahasmendurik gabe. Ondoan, autobusentzako erreiak eta beraz autoentzat erdigunean norabide bakarreko errei bat uztea proposatzen dute. Lortuko genuke adibidez bizikleta bide bat segurtasuna behar dituen segurtasun neurriekin, auto gutxiago egonen dira, beraz oinezkoak ere lasaiago ibiliko dira, danentzako hiritarrei ematea da berriro, ez? Hiria autoei eman beharrean. Izan ere, oinez, txirrindan eta garraio publikoa sustatzeko modu eraginkorrena, autopribatuei zailtasunak jartzea dela uste dute. Zailtasunak ez baldin bazaizki autoei jartzen, jendeak ez du horren errez emango pausua autobusak hartzeko, bizikletara pasatzeko, oinez egiteko, ez? Azkenean, 2 minututan autoz egiteko ibilbideaz baldin badaukazu, zertarako joango naiz oinez, ez? Bada pixka bat oraindikan molde zahar hori, ez? Eta aldiz, autoz ikuste baldin baduzu 10 minutu behar dituzula behartzen nuen bidea egiteko, kilometro bateko bide bat egiteko adibidez, esatu, zergatik ganez, oinez egingo dut bide hori, ez? Edo bizikleta erabiliko dut, zen azkenean erosoagoa da, ez? 2025 eredu berri batean pausoak ematen hasteko urtea izatea espero dute.
Urtea lanpetuta bukatu dute Angelu eta Baionako Laposteko langileek. SUIT-PTT sindikatuak salatu duenez, zuzendaritzak erabaki du oporretara joan ziren langileak ez ordezkatzea, eta horrek gutun zein paketen banaketan beranta izugarria eragindu. Christophe Taillet tokiko SUIT-PTT sindikatuko ordezkariak azaldu duenez, ez zegoen inor gutunak eta paketeak banatzeko. Askok adibidez ez dituzte haien bankuko txartelak jaso ez da haien isunen agiriak ere ez. Si elles ont été flashées par des radars, n'ont pas reçu les procès-verbaux. Deitoratu duenez, enpresara sartzen diren postari berriek jada libre ziren postuak okupatzeko setez hasten dira. Hots, zuzendaritzak postu berriak irekitzeko zailtasunak erakusten dituela salatu du. Urte hasiera honetan gutunen banaketa konpontzeko bidean bada ere, postariak arrangura berri bat dutela azaldu du. Hain zuzen 2025 honetatik aurrera gutunak, paketeak eta eskuratzea agiria duten gutunak banatzeaz gain, publizitatea ere utzi beharko dute postariek postontzietan. Salbu publizitaterik nahi ez duten jabeek seinalizatzen batute. Lan gehigarri bat suposatuko diela dio bozeramaileak. Laposteko zuzendaritzak errandie kontuan hartua izango dela, baina ez dakite momentuz zein motako konpentsazioa lortuko dute. SUIT-PTT sindikatuak langile gehiago kontratatua izatea galde egiten du. Ikus-entzuleok ostirala da eta beraz asteburuaz profitatzeko hainbat hitzordu proposatuko dizkizuegu. Lehena Atabalen Biarritzen Bloin ikusteko aukera izango dugu. Bloin seikote garazarrak Bainolet kantuz diskoa aurkezten ari da agertokietan eta Bainolet filmaren inguruan sortutako musika proiektua da. Gogoraraziko dizuegu Pascal Irigoyen eta Maia Iribarnek zuzendua. Lehen disko hau musika unibertso ezberdinen artean dabil, intimotik, animalien mundu fantastikora, poponiriko batetik, baso lanbrotxuetaraino, eta beraz lehen hitzordua gaur arratsaldeko 7:00 goiti, Atabalen Bloinen kontzertua. Eta urrengo hitzordua bihar kasu honetan Baionako gaztetxean, ezta? Bai, musika gehiago, Maskak taldearekin, Baionako Zizpa gaztetxeak 9 urte betetzen baititu, eta hortxe beraz kontzertu berezia egiten dutela urte muga horren karietarat. Larunbat arratsean 10 euro sarrera eta Maskak taldeaz gain, Petra, Komet, Dupla taldeak ere entzuteko parada izanen da, Maskak taldea zera da, lau gazte, itsasu eta bidajaikoak, ogoi bat kontzertu eman dituzte jadanik, beren herrietan nola ez, joan den udan bereziki, Durangoko azokan ere entzun ditugu, bestagiro saioan ere bai, atortxu jaialdian ere Nafarroa garaian, eta orain hegoaldean barna ere, ibiltzeko gogoa dute, gogoa eta parada, lehen diska ere grabatu baitute berriki, eta hori erakutsiko dute, jamezala, proposamena berriki deskubritu dudan Maskak eta gazte talde horrekin, beraz hemen, Baionako Zizpa gaztetxean, larunbat arratsean. Oso talde interesgarria eta gomendagarria beraz esan bezala, eta Baionatik Makeara bertan Euskal Selekzioaren aldeko topaketa bat izanen baita, ez da? Hori da, Euskal Selekzioaren aldeko eguna antolatu dute Makean. Euskal Selekzioa orain elkarteak du egun hori programatua, eta beraz goizean goizetik animazioak izango dira. Oroitu behar da Euskal Selekzioa orain elkartea ja sortu zela, Frantziar eta Espainiar selekzioarekin jokatzeari uko egiteko. Zen, bihar bere biltzar nagusia antolatuko du Makean elkartearen proiektuak eta helburuak zehazteko. Eta horretaz gain, eguerdian, Baigura ikastolak bazkaria proposatuko du eta arratsaldean herri kirolak, Pontx Pailazoaren ikusgarria, pilota partidak eta kontzertuak proposatuko dituzte. Kalume, Xutik, Etxekalta, RTZ eta kolektiboa eta DJ-ak ere oholtza gainera igoko dira, beraz esandakoa, bihar 10:00 aintzina Euskal Selekzioaren aldekoek badute hitzordua Makean. Mila esker, ikusten duzue gaurkoan musika proposamenak eta Maskak taldearekin gaurko agurra igandego izan itzuliko gara astekariarekin, izan ongi?